Zesta puntarekin gertatzen da musikarekin gertatzen dena. Ez dezu ulertu behar, ez dezu partitura ezagutu behar, ez da solfeorik, zesta punta ikusten danean ere, ez detzea aditu bat izan behar. Ikusteak bakarrik gozamena dakar. Eta zer esanik ez, are gehiago, Aritz Erkiaga kantxan dagoenean, Aritz jokatzen ari denean. Aritz Erkiaga, ongi etorria txik-txakera, zemu zaude. Eskerrik asko, oso ondo. Bueno, baita ere gurekin ditugu, Aitor Albizu, Axangiz, nola esaten da, Ajangiz edo Axangiz? Aiangiz. Aiangiz, Aiangiz. Aiangiz. Eta gurekin da baita ere, Pakito Lujanbio, analista zorrotza, bertsolari bikaina. Eskerrik asko, Eta Aritz, zesanik ez, eskerrak eman, hori Durangotik anzatoz, ez, neskekin, oaingo eskolakin, ibilita gero? Bai, hori da, aste arte eta ostegunetan, barratzalde lauetatik behatzirek aldera, eskolan gero eta ume gehiago dauz, oso pozik gauz, pixkanaka gauzak aldatzen, ez da, ordutegiak aldatu, ume barriei egokitu, eta ondik asko falta jaku ondo juteko eskolia, baina, bueno, pixkanaka gabiz. Gaina, borrokan dabil kluba ordu gehiago eskuratzeko, eta bar, ez da? Bai, hori da, azkenengo urtietan, eskurrioa ez da lezegoera oso nien egon, ez da egon nolan, zestan ume askorik, eta eskupelotiek jandotzez ordu pilo bat, baina, bueno, pixkanaka gabiz, gero eta zestan, fitxa gehiago dauz, horrek udaletxera juteko asko laguntzen dau. Zestan badakigu ondoen zaietako launa izeten dizela 40 minutsuko tartien, orduan horrek zemat eta ume gehiago eki, eskupelotea jikentzeko aukera gehiago. Aitor, nolako luxua Aritz bezalako maisu bat eukitzia? Joder, hori izaten, Joanaz. Lujue lehenko eta bine gurie da, Aritzegaz hemen gola izetie, onelako solasalditxo baten, da berbetan egondan bitartien pentzen izan dut, jode, nik neuk zeme bat, bala baneuke, bentzet, eta Durangarra izorretako dorko beltako abanintz, pentsau, bakarrik, ja pentsetie nire zeme alabaren maizu Aritz izango zala, bueno, salantza barik egon neuke horren autu ez. Sozer txube, ez badabe, berak dekon doai sorta hortatik sozer txube, geratuko balitz, bueno, ja asko izango litzeke orduen, zorionekoak horrek, dausenak, maizu handi horren aginpean. Pakito, guk, plazer bada. Elizondo maizu historiko eukigenun gure garaian? Ona ere, oso ona ere. Oso ona, magina pelotari atea zituen, prontoi mos batetik, izen handiko pelotari batzuk atea zituen, eta beste batzuk izen handia etzutenak, beste batzuk bidean gelditu ginenak, eta denetatik anibili ginenan. Eta maizu ona izan zen ere. Eta Aritz, placer bat, guretzat zurekin berba pixka bat egitea, eta Juan Inaziok esan duen bezala, eta Aitorrek ere, zelujua neskamutikuk beraien referentzia nagusia espada nagusienetakoa gaur egun, zesta puntan, eta maixua zenez, kantxan barrun maixua zarenez, pentsatzen dut erakusten ere maixue izango zarela. Bueno, eskerrik asko danek. Aritz, irrikitan gaude, ze gertatu zan Durangon, hor ezkurdin, Final Four horretan, hor alako amorrazio egin, baino, ze pasa zaio, Aritzi? Bueno, eta mazazpi urteaz behondik ikesteko, ez da? Amorruek kudeatuen ikesibiko da hondik, amorruek gehiago izten, eta partidue bota ineban, amorrazioz nintzen partiduen egon, eta hori kontroletan ikesibiko da. Baina, Aritz, zeke, ze horre, espekulazio asko egon dire, eta horratzien egon aliziren motiboak, edo sakien kontue, ikutu zule pelotie, ez duzule ikutu, horma bizen kontue barandik agazbe, horbe, egon zan beste kontuet,
Argi dagoena da, zuretik atera zintuen. Zerk atera zintuen zure honetik? Hoxe, horretxek gauzak. Irabazteko gogo asko, bikote oso gogorra aurrien, baskegaz aspalditxon ez jokatu, eta hoxe, erakusteko gogue, irabazteko gaikare inolako bikote handi baten aurkabe bai. Eta gero, hoxe, Imanolek, irugarren da laugarren tantun edo bi pelota ikutu bazala iruditzu jaten, eta ez ban pitau juezak, eta gaina eurek eiben tanto. Osea, ni pentsa dut hor, gur bi genuzenak eurek eibezen, hor lautan aldi dau. Gero nik neban ikutu, eta pitau iban, eta buena botan eban. Gero albela eurek tanto egin hori ez dut kontauko ezetza, eta hori sortzigarren tanturako atzaden aldirako ja, hiru akatze do, eta sortzi bost galtzetik kunde, igul sortzi bost irabazten joan beginen. Eta oso garrantzitsu esan, da hor asko asarratu nintzen. Da gero, bigarren zetin horretxeke barandikan jokaldixe, ez da hola txarto, arraru eda, eta gero neure asarre guztixaz punitzen pixkat dezagoetan behatzira arte, irura arte, eta iruen nagoela, buelta monean, da sakia, eta Aritz, materialaren hauzia, pilotak, ez da eukiditu tertulio hontan, da baita zaletuen artean. Zure iritziz pelotak egokiak ziren eskurdi bezalako kantxa baterako? Bai, pelotak depende zen nahi dozun, ez da, horrekin pelotakin ez duzu asko errematauko zazpitxik, zazpitxen ez duzu pelota bat ibez hartuko, portada botaten dozu zenak atzelariak hartzen dauz, Johane botate basanak Lopezek hartze basan, osea, ez da errematetako frontoie olako pelotakin. Baina, abiaduragaz jokatzen da, eta pelotiari nik ikuslearentzako igul. Beste joko mota bat nahiago dela, baina, kantxa barrun zauzenin dozeregaz jokatu bida, pelota bizitzaz bazara ona, ikesi motelagaz jokatzen, eta ez dakit, pelotiari kulpio botati pelotari batek ez dut ikusten ondo, ikuslearentzako politxe aldalako izan bizitzaz jokatzea olako frontoi txiki baten, eta olako mailagan asko sartu, eta abiadura handi moten da nien politxe aldalako izan. Gernikan erosoago setitzen zera, Gernikako kantxan? Ez pelota ez dutzu hainbeste atropeietan eta errematetako leku gehiago dau. Baina jokalai batek aldau ekikualidade bat, eta beste batek beste bat, orduan ezin da beste nonorke jauko da, Gernika handi xeixe dela, eta pelotak ez dizela egokixek. Hore pelotari bakoitzak ikesibiko dau zelan jokatu. Hor, pixka bat Durangora, pixka bat anaserrea eta pixka bat itzulita, guzti horiek gertatu zian, baina gero, bigarren zetean 14 eta 10 zinduazten. Eta 14 eta 10, gertaera horiek gertatu zian da, eta zure honetik. Hor pixka bat, ezusteko bat hartu nik, zatik, beti ematen duzu irudia, otsaua bezala, apalaua, baina ikusten da, osea, konzentratuta, hau, eta ez gauza batzuk horrua lehenago jua zenun, eta gainditzu egin zizula ez da horrek. Eta ordu pixka bat sorprendituta, beste gauza batek sorprenditu nindun aurreko astean Gernikan, gertatu zen antzeko zerbait zuksatu zenun sextua, ez zenun ikutu, eta Johanek eskatu egintzun, eta bueltatu egin zinean, eta esan zenion, isileadi. Eta gero, tantoa beraien alde izan duzan, da orduan ez dakit zuen alde izan bazan, beraiek 3. epailea eskatuko zuten neoez, ez dakit zeiru itzen zaizu, gogoratzen duzu, ez da? Bai, Durangoku hor argi dau, partidutik urtena, naiz eta asko zarinau, tanto asko zarinau pasau, partidutik urten eban. Eta gero, justo Durangoko finalien bebai, horre, beste pertsona bateaz berbetan, ardura honetako bat, nik pentsa gaur egun, bebai igul, pixkat, ez dakit, danon artien, poesari, gule respeto, pixkat geixau edo, sordotze gule edo, ezin gaileain besteke jau. Eta Durangoko finalin be, justo Johan,
pixkate asko jauzan. Eta antzadan ez arrazoi iriparik. Eta justo hori konbentetan egon ginen, eta justo Johanek Gernikan izten. Eta neban ikutu. Eta ulertzeot, baigul Durangoko finalien, edo beste txapelketa baten, ez dagona hori bar, itxie, juezak, pixkate ia faieten badaue zure alde, edo pixkat ikaratzen baduzuz, edo, eske Gernikan bar dago. Orduan, Johanek eskatu bana, pitauko ban be, gero buelta izango zan, zeneban ikutu. Orduan alperrik eskatu ban. Da orduan, hori aldatzeko eskatzen edo, pixkate respeto gizon neu lehenengoko izen da, juezen gana, pixkate ez dala erretza eta izteko influentziak. Winterrari heldu diozu amorrazioz, ez da, gogo biziaz? Bai, bueno, hori jakin genuen talde oso gogorra daukagule, Johan Leke finalin egoteko hautagai izentareko batzu diz, eta beste bibikotiepe sustoren bat emongo dago ez, ziu. Eta jakin genuen lehenengoko partido oso garrantzitzu dela, naiz eta, bai, algenun galdu, baina lehenengoko partidu galdute, beste bize jokatzie, hor ja bilurrek sartuko zin, urdubitasunek, presinioie, eta lehenengoko partidu izan klabia. Aitor, nahi iruitze zait, Aritz eta Erkiagak eta Ibarluzeak bikote oso sendoa osatzen dutela, Ibarluzea akoplatu eginda, jarraitzen ditu pentsatzen dut Aritzek ematizkion lekzioak edo nola jokatu eta bar, bikote sendoa ikusten duzu zuk ere noski? Nik ikusten dut bikote sendoa, ikusten dut oso ondo engrazetutakoa eta bakotxak badaki oso ondo zeinen bere papela, bere egitekoa. Eta nik uste dut horra Aritzen gideritzapean, zelan edo alan, lausik lortzen duela, bere jokoa egin alizetie alik eta ondoen, ez? Marabila hundi egin barik, baina bere jokoa zintzotasunez da eta just egin je, nik uste dut bikote oso ona osatzen da bela. Haban da uste dut Aritz lasaitua hundizi hartu zen du lehenengo zeta irebazi zen duenien, ez? Lehenengo zeta irebaztien ikuste dut emoten debela ja beste patxada bat, eta bigarren zateari aurre egiteko beste aldarte bat, beste tono bat, eta nik uste dut horrek be lagundu egingo gala izugarri, ez? Bategaitik izan zen, 14 nahi joan da, 15 da, 14 usteot, ondo goretzen, amaitu zana, hor lasaitu horrek be lagunduko deu askotxu, ez da, Aritz? Bai, esan duten hor partidun asko zeben jokon, esan izen bakarrik inaugurazioa izen zen hori galtzen baduzu, gero kontuz. Oin Johanek eta Lekepe presinio eukiko daue alerdieta sartzeko. Eta orduan jokatu genuen, gehiago niretzako partido erremate gutxiko izen zen, esan izen asko arrezketako eta horrek lehenengo gozetak irabazti bai ja pixka solta una ben, eta ja bigarren zetin ja gehiago errematetako aukera edo bilur gitxi aukin. Ezki Winterregaz jarritzeko, ez dakit, ja laugarren urtie da hau, Aritz, bai. Lehenengoa irabazi zendun, Zabalagaz, bigarrena Diegok eta Lopezek irabazi ben, igez, berriro irabazi zendun Ibarluzeagaz, Lauzigaz. Ikusi duzu bilakararen bat edo aldaketaren bat edo indala 4 urteko Winterra, indala 2 urteko Winterra, zelan ikusten duzu? Gauza berbera da indala 4 urte, hasi zenin kontu hau, beste presio bat, jentien gandik, edabidiek, zelan bizi duzu hau edo, zer esango zeunke honen inguruen Aritz? Lehenengoko urtin pentsa dut inok ez bala zinisten, pelotari jo, agorten haze aurkezpenin, esan bela ETB gogo asko daukola, eta da esan genuen, gogo asko badaukozu kendu konkizek ordu bardinetik, ipini beste ordu baten, konkizea zezei. Bai, egize da, bai. Eta gero exitu izen da, orduan lehenengoko urtetik, mile gauza aldatu diz. Pelota deixon, zelan eitzen dugun aurre partiduei, preparazioe, dana. Oin, azkenengo 2 urtietatik, pentsot ilusioe bardina, ja bigarren urtine ilusioe handixea hartu genuen, pare txapekete hasi aurretik, eta gentien erantzune
ni pentsot, ja lehengoko urtien ikusten zela. Zelan bume izen zan, eta igule arraru itxe jakun edo jarraitzen da bela. Ba, gentien ilusio hori izaten, ze askotan izaten da urtebeteko gauzi edo biku edo hori gatsi izaten da gestionetan. Urtebeteko ez ditue, ba, asko alda izen, baina gero jarraipena eukitxi gatsi izaten da. Eta hor pentsot eraman enpresia sartau eitzen dagola, danetan. Aurten be finalerdia grupo bat izetie, nipentzot oso interesanti dela, eta berrikuntza asko dauzenak, nipentzot danak igerri da bezala. Bai, nesa, favorito izan, ez izan, bueno, oa momentuz gaude fase hontan, ezta? Sailkapena fasean, finalerditan norz sartzen dan, aurreko urtean ez zinaten favorito nagusiak. Zergatik, zatik favorito nagusiak edo behintzat, gehiengoentzat ziren Goikoleke eta Johan López. Gero finalerditan tokatu zitzaien, beraien hartzian, eta orduan Johan eta López etzien finalera iritsi. Eta zuek, bueno, beti zut hartzian zaudela, ba, bueno, badakigu, ez da, zer dan zure jokua Gernika nolakoa den. Baina egila da, ba, Iberluzea zuke hemen otsailan esaltzen duen bezala, zuekin profesionaletan etxe honain ibilidea, ba, markinan bai, torneon bat Mexikon uste dut irabazia zula ladutxekin, eta baina orduan pixka bat inkognita bat zen. Eta lehenengo partidua tokatu zitzaizuen favorito kontra, Johan eta Lópezen kontra. Eta irabazi egintzen nieten bita bat. Eta orduan ja, ostia, hemen zerbait gehiago badago. Iberluzea asentatzen joan zen, gero jokatu zunean laduz gorkakin pixka bat, baina gero finalerdia izugarri jaintzen. Eta ben, aurten, ja, ua gertatuta gero, eta ikusirik aurreko astelenean lehenengo partidun, zuko esaten duzun bezala, oso garrantzitsua, kolpia jo duzue mailan gainean, presilua zuen grupoko beste favoritoidi pasata dago orain, Johan eta Lekengan, eta, bueno, orain, behintzat fase honetan, zuen grupun favorito nagusik, lehenez gain, oain are gehiago. Eta gero, finalerditako liga eskan da, hitz egingo du. Bai, baina hor, nik hasieran aurkezpenin bezan, eban, gure buru ez genuen ikusten favorito, ze esaten dutu talde oso gogorratuko jaku, eta lehengoko partidu galduko ba genuen, finalerdietara zailkatzeko behar asko ikiko zen. Oin, ba, lehenengo jardunaldia eta gero, ba, bai baduko zela aukera asko finalerdietan egoteko, baina pausos jumbi gara. Hor, beste anekdota bat gertatu zen zuen partiduan, Zazpina zindoaztela, Jon Iberluzeak astindu zuen errebesakin, eta pelota lertu egintzen. Pelota lertu egintzen, etzan pustatu, gehienetan puskatzen dan bezala, edo etendura bat, edo lakon bat, izan zen lertu, osea, gelditu zen haidian. Eta, bueno, baseon jendia esaten zuna, hori, buelta izan biarritzakela, egunkarin batean irakurri dut Mexikoko legea aplikatu zela, ez dakiz zein legedan hori, eta hor, Mexikoko legea, egunkarin bat, Bizkaitarra gainea, aipatzen zuen hori. Eta nik editu nintzen sorprenditu, eta Mexikon seguru nago legek guztia daudela, gero betetzeko edo ez betetzeko, egongo dira, ez da? Baina, claro, han pixka bat, eta Johanek ere pixka bat protestatu zuen, baina epaileak zorrot esan zuen, ez da buelta. Nik egizan, jakin barik, ni pentsa dut hori pelotie, zaki ataratera jusanien ja apurtut egon bizala. Ze nire, neuk botan eban pelota zu errebesa ez da, hola horra apurtu zan. Da nik ez dakit, hola apurtu lehken jota. Da justu aurreko tantu hormabitu botateo txapara. Da ni pentseto, pelota bizitxezan, igul apurtute gozan pixkat, eta eurek lusatu nahi ben horregaz pelotiaz jokatzie, eta azkenean apurtu zan nahi beste. Hori, pikarezka hori askotan eraman izan. Orain ulertzen dut, ez zutela asko erreklamatu. Zeren hori, aditz, zu badakizu,
Donibane Loitzunen buelta izango zela. Eta gogoratzen duzu zergatik esaten dudan, ezta? Bai, baina han juez batek emonban buelta, baina beste bisek ez. Eta orduan ere, Eta txarto emon da gainera, ze ez ban pitau erdiko juezak buelta. Eta gero gelditzu zirenien, orduan txemon ban buelta. Baina tanto emaitzu zanin, ez ban gelditzu. bai, orduan ere izan zen, eta orduan leke, izan zian laduz leke, eta zuta zabala zinaten, ezta? Finalian Donibane Loitzuneko All-Starren, ezta? Bai, Apirilean edo, zinaten, eta gogoratuko duzuen nola, bueno, puskatu zen, eta lekeri neiko okertu egin zitzaion, eta beso altxasun, eta eskatu zen. Orduan, epaile batek buelta zela, besteak eta hor zu pixka bat ezinan konformen. Zuko esatezen esku tanto egin dugu, ez da sartu, eta hola. Claro, nik ulertze dut hor juezak gelditzu bidauela, eta Donibanen ez ban gelditzu juezak. Auskaria gelditzu zin, eta gelditzu eta gero emon ban buelta. Orduan nik ulertze dut, juezak ez bada emon buelta, tanto amaitzu danien, ba ezin dala buelta izen. Horregaitxik erdia zarratu nitzen hor egunien. Eta hor pasadan astelenien, ba, nik hori ulertze dut, baina ez dakit apurtute egon bazan pixka bat bez, ez dakit Johanek ikusi oan apurtute ez, baina nik hori ulertze dut, pixka apurtute egon zala, eta horregaitxik jarraitzu bela. Ba, eurei komeni jalkelako pelota bizixe. Haritz, lasaitu ederra hartu zenuten lehenengo partida irabaztian, ez, 2-0, 4 puntu, baina beste aldetikan kontutan eukita Ibar Luzeak leke bezain beste jokatu zula, ez alda pixka bat kezkagarria edozein momentutan ere ustekabea izan litekeela besteen aldetikan, ez? Hau da, irabazin dugu, baina naizetan ere lagunak oso ondo jokatu, beste batean agian egun txarragoa edo sortzen bada kontuz, ezta? Bai, eta hori da, osaitxik esaten dut, eraman ni pentsa dute asarretan da, hola, ezta? Nik gaurten pentsa dut bikotiek. Bai, badaure favorituek eta horre danak, baina ez da bolan esaten duzune bikote bat ezin dan aziailkatu zoratute bez. Ni pentsa dute ondo jokatzen badaue, hemen ez usteko bat baino gehiago ongo dela, eta hori da ona gaur egun da hone mailagaz, da, ba, pixkate parekatu ekintinite partido politxek eta ez usteko kaldabela urten. Aitor, ez usteko handiak emango dira batzuek irabazten badute, Atzoko ikusita edo aurreko egunean lehenengo partida ikusita ematen du bi kategoria, lehenengo partidua eta bigarren partidua garai batean bezala. Nabarmen geratzen da 3 bikote oso favoritua direla eta besteak daudela ea ze gertatzen dan ustekabea ematen duten, baina realista izan da ikusita, orain arte ikusi deun apurra ikusita, Bai, nik uste horre dausen horrek 3 bikotiek, nik uste horre egongo diela, ez? Final erdizetan. Johan Leke, Erkiaga Ibar Luzea eta Saio Barandika López. Eusea arraroa izango litzeke beretariko bat, bentzete horre ez egotie zein finaletan. Dala, esan duzunien horre lehenengo eta bigarren partidu, lehenengo partidu eta estelarra, nik horren zentzazioa aurriko azken azelenin eukina ben. Osea, lehenengo partiduen, ni azien egon nintzen frontoien izeize ordu erdiari nau, baina ez nintzen izen kapaz partiduen sartzeko, ize lehenengo zeta bukatu arte. Zegaitik, kriston zurrunbiloagoan, atzera eta aurrera jentie, alegrize egoan, postasun egoan, neurriz kanpoko egoan, behar bada askotxu, eta ez dakit nik askok ulertu eben hori lehenengo partidu dezala. Ez, han bi partidu Winterreko, bi partidu, bi estelar egoazen jokoan, eta, bueno, horrek zelan edalan deskolokatu egin ninduen. Bueno, zer da kontue, hemen Urresti eta Gorka dekizela, lau puntu. Eta lau puntu, aparkatu, 3 eratu zen hola, lau puntu Erkiaga Karitzek eta orain atzo irabazi benak. Karo, 4 puntu eta 3 puntu ez da gauza bera, Osea, hor bizetetan irabaztiek badeko bere
bere kontutxue, eta nik suposatzen du momentu honetan, ba, Johan Leke, ba, bueno, apurtxuet arduratute egongo direla, ez? Ze, bueno, ja, hilala biziko kontu horretan, ba, bueno, edozein bikote, ba, etzain nabarben agertu aldela, emoten deu. Aritz, lehen biziko partidua ikusi zenun, aukera izan zenun, betarik bai, Urreisti eta Gorka Goitia eta Del Rioen artekoa? Ez egiz esan, ez aldageletan horitzen, pasioetan berotzen eta neure ni frontoa sartzen hazenien bastante raruenaz, eta neure bolara ibiltzenaz, eta gainera aneatzien pelotari danak egon ziren, segero desfili egon zan, eta esan egon oslan leku komodorik partidu ikusteko, eta denean askorik ikusi. Bai, zure zain geundela, konektatzeko Aritz, gure artian atxugea izketan, erritualak, oitxurak edo maniak edo deitu nahi dezuen bezala bakoitzak, eta hain justu Pakitok esan digu, nahi eran edo Euskal Telebistan eman dituztela parteideen maniak, ez? Zuk badituzu halako ritualak partida jokatu horretik? Bai, izize beti pardine jaten dut, frontoera juna horretik dutxaute jutenaz, kaltzetinek eta beti bardinek jazten dutez, gero frontoa sartzen hazenein be ja neure bolara egoten hazenaz, jente askoaz berbaitzen daben horietakue, lagunegaz berbain eta lasai egon. Eta gero berotzerakoan kontrakantxan edo eskumako aldien egon berotzen. Esaten dute, virtuosuek daukatela hori, en la zona osartzeko, ez? Burbuila batian bezala, erabat deskonektatu eta erabat konzentratuta egon partido bat hasi aurretikan. Aritz, nola bota leizke halako erremateak, zazpitikan, sortzitikan, kostadilua, tita, bigarren zetan ikusi genuen bezala, hori premeditazioa da, bapatekoa da? Bueno, bapateko ez da, baina emaitzapen laguntzen dabe. Lehenengo zeta galduko banean, ez dakit hainbeste errematauko neban, edo bederatzitik errematauko banean. Eta partiduekin bebardin, ez da, partidu batera ezberdin zoi, aurreko partidu irabazi baduzu edo galdu baduzu. Eta azkenengo urtietan emaitzak laguntzen dozti, eta orduan gehiago sartzen zara errematetan, edo joko biztozu hau edo etxen. Joera hori beti izan du dezu, edo orain halako heldutasunera iritsi zera, eta edade batekin, da ja aginte makila zure eskutan, erraxago egiten dituzu olakoak, edo esate baterako Miami jokatzen zenuen ian ere bazenitun halako joerak? Miami bai, baina egizera hemen partiduetan egula azkenengo urtietan izen dela gehiago hainbeste errematau dutela, edo hain urrutitik, edo hain sustean, ezta? Miami bai, zehan kinelak adin doiez, eta askotan pelote ez dutzu laguntzen. Depende ze aurkari daukozun, ze lagun daukozun, ze zenbakitan zoi ezen, badakizu gauzak asko aldatzen dizela, eta han bai erretzau edala, edo gehiagotan sarritxauen egin dozule. Eta hemen partiduetan, hori esan duzun, ez da, oin arte beti ukidote laguntzi atzien, edo bikote berak agintzen dauen bat, edo aurrien oso errespetuaz jokatzen eban, Diego Goiko horreri errespetu gehiago, ez da, pilurre edo errematetako, eta azkenengo urtietan bai liberauna sortik. Horrek, zer ikusia dauka, esaten zenuna, hemen otsaileko elkarrizketan Juan Ignaziokin, gaztengan ikusten zenula horre, aipatzen zen ditun bi, Barandika eta Johan da zuen gandik koska bat behera sumatzen zenula. Bai, horregaitxik, hori da alda izan. Eta bi delikatezen horiek, Juan Ignazio gaipatutun bi delikatezen horiek, bi kostau horiek, 7. da 8. kodatik. Pelota erabilia zen edo berria zen? Guk ataratako peloti ezan, baina bizitzek guk ez genuen topetan. Hoi momentun ez ditzut esan, nasakoretan bizitze bat. Beiko berria zela, are zaila hua, hoi egiteko. Bai, baina ez ustean hartzeko erretzaue. Ez zuten esperoko, noski. Baina, bueno, ez dute espero,
eske azkenian ja bigarren setean bukaeran, Johanek etzakit noa jun, eta lekek ere etzakit noa jun. Ja hainbeste uekok egiten hasi zinean, da zuk esaten duzuna, konfiantza horrek ematen zizuena abantaileak izango da, eta zure jokatzeko era, osea... Bai, horregaitik da, Gernika niretzako aproposa, ez da, pixkat ausart jokatzen badut behintzet, naiz eta hasieran ez egin tantue, gero aurkaria beti duguzu aurrelarixe pauso bat eskumara emon da, eta atzelarixe ez dakixela txula zaindu edo aurrera jun. Orduan, naiz eta hasieran ez izen eraginkorra hori erremati edo hori kostaue atzera edo, gero luzera pixkat eitzen badozu bai aldau emaitza emon. Aurten Euskal Telebista hasi da ematen teknologia esker bakoitzak zenbat kilometro egin ditun, beroaren nola esaten da kolokazioa kantxa barrun, harrituta gelditu ginen eta lehen komentatzen atxugea, esprintatzen Johanen baino esprinto hobia daukazula. Azizea zure kabuz coach batekin alako azkardura edo prestatzen. Ez, enbiko neba, baina, ni beti zato, korrika dabina, txartu dabil. Así que, hobeto kolokaute egon, eta aurkariari esemon naukeri errematetako, eta holan korrikarik esen. Kilometro gutxillo egin zen ditun, Johane baino kilometro gutxillo, esaten dan bezala, esforzo txiki jauekin, errendimendu handi jaua, atea zenun. Esprinea, ez dakit horre nola josun, ez usteko handia hartu genuen egile esan, ez dezu ematen tipu hori eta gaine Johan ez dela bat tipo motela, ez da? Baina, hor ere, beti ez usteko gemanen zabiltza. Horreaz lotuta purtsuetaritz, hor beste solasaldi horretan, otxaileko podcastien komentezen duen fisikon kontu eta, gimnasioa eta horrelakoak ez direla zure lagun, baina, ni harritzen nagoenak da, zelan kapazaren gero horrelako latigazoa emoteko, ez, errebotean, hor gerrize behar da, sakon eta abdominalak, edo ez dakit nik izentzuk izango diren hor martxan jartzen diren gizerrak, baina zelan lortzen da hori, egize da, oitute gauzela peloteri asko, ez dakit nik crossfiteroak diren, gehienak kriston gorputzek ikusten, da oso ondo perfilututeko gorputze gauz ikusten, zuri ez da tankera hortakoa, kolokazioa estrategize da virtuosismoa dire igual zure tresna potentienak, baina horrelatigazoak emoteko zozer badagor. Zelan lortzen da, zelan egiten da hori, Aritz? Ez da zelan egiten dan, ze gimnasio orduk ez diz behintzat. Eta gurteuko jaten, baina ez ziot. Eta azkenengo urtietan gitxia. Iago eta mazazpi urteaz, ja dosifiketan behazibi da, ezin da hogei urteaz eingo nebazan 10 kilometroen korrika, eta hain pizkate gorputzari entzun, zeskatzen dauen, eta gero horrek nipetzot Miamin hainbestekinela jokatute han landu zirela. Ja. Bai, Aritz, zu bezala asko ibili ziren hor egunero jokatzen, baina halako errebotea, era hortan erreboteatzen gutxi ikusi dugu edo iaia inorrez. Lehen aipatu dituzu, eskurdien juezen hauzia izan zela, hankasartzeak eta hitzegin berba egintzen dutela zuen artean juezekin ez sartzeko, errespeto mantentzeko, gordetzeko. Lehen mikrofonoan konektatzen hasi aurretikan aipatu dugu, atzo etxea aldatu eta oraindik eman zigun aukera, ia lehenengo zati bat eta bigarrena ikusteko ere bai. Eta, oain teknologiari esker, leheno esan dugun bezala, entzuten zaizue, izketan, boi, utzi, sartu, irten, kantxa barruko izkera hori. Baina, benetan, belarriko mina hartu nuen, batzuei, bakarren bati, maldizioak botatzen.
hori, ez dakit, Pakito, zuek Aitor ikusle zaletu bezala, nei benetan mingarria egiten zaitzen, karo, ez da garai batian bezala laukatuen aurrian, edo puntuak, edo betiko kendea, baizik eta guain milaka eta milaka jarraitzaile berrik batit bat daude Winterra edo beste txapelketa bat jarraitzen, eta halako maldizioak eta dena hain garbi entzute zala mingarria egiten zitzaidan, eta nik pertsonalki pentsatzen dut hori gordin berko litzatekela. Bai, oso itxusia da, birauka hor ikustea, bueno, neurri batean ulertzen da beak barruko zai bota biderra, baina ez da, momentu puntua, baizik ja batzuk etengabe da. Etengabe, nik uste dut ja botatzen dutela, ja ondo atatze bazaio botatzen dut, agaiz txartu atatze bazaio, bai, ja ez hor jarrita dagoela. Orduan, nik uste dute pilota horiek kontu handi jauki beruketela, eta orduan bere barruku hori askatu beste era batea, ez dakit, beste movimenton bat gorputzakin, baina ez biraoka itxusi egiten. Aritz, atzo Gernikan izan duzinen? Bai. Bai, eta zer impresioa partiduaren gainean? Bueno, jakin genuen partido parekatu ez da, bizi dauke ondo jokatzen badabe maila altu erakusteko gaitasune. Lehen esan duzu gu hiru bikote gauzela, baina ni pentsat benetan esatetzut horre bikoteren batek ez usteko hartuko dauela. Zelkatzeko, gure taldeko horrek atzoko partidokuk bikote ona aldiz izen, ondo jokatzen badabe eta baduke gaitasune, sustoren baten mongo duzkuela nik argi doko. Eta atzo ni pentsat olaran gero esan ban erdi gaixori dagola, ikusi genuen asko errematetan izeixe eno izata ganuera barik, baina ez da bere jokatzeko modue eta ikusi genuen hori, ez da, urrutia bezamentzakia ze txartu ibilizala gerriko minaz dagoelako, urrun ni pentsat atzoko bezin dala kontutan hartu. Jokue hori baino gehiago beba daukela, eta nik benetan esatuzut, sustekoren bat, emoteko gai dauzela bai horrek, eta bai beste taldien Ladutxe Mantzi, edo Goitia del Rio pelota bizitzaz eta ondo jokatzen badaue minitzeko aukeri dauke, eta prestik boskatu bai. Bai, Goikori galdetzea astu egin zitzaidan, suplenteak izendatuta daude? Bai. Badakit nortu dauzen, baina ez dakit dizen partiduetarako edo gerorako orduan, baina bai, ordezkoak badauz. Bai, Aitor, zuk horko inguruan zabiltza da? Bitu, ez dut hori galdetu, komentatu gendun atzo, baina azkenean ez naben lortu erantzune. Horre, esan duen hortatik abiatuta orain ulertzen dodaz igual gauza batzuk, ze atzoko partiduen, bueno, igual komentarizoak edo nik ikusle moduen, ikusleen hartzeko komentarizoak, gehitzen bak ziren, igual, zabalak, palotxu, neikotxu egin bezala, eta momenturen baten igual berantza etorri zala pena bat izan zen, ze lehenengo zeteko, ez dakit, 8. tantura arte edo, nik txukunda ondo ikusi nagen, ondo ateratzen, garbi beti moduen, niri guztetik jat zabala ikustea garbitxasun horregaz, beha gero egitzetan, pelota gatxenak eroate bazan, eta errezenen aurrean, kale ez. Da, horrek, irakurketa demat egin beharko leuke. Baina, horrek baino, ni pertsonalki gehiago harritu ninduen olaran. Olaran nik atzo ikusi naben dizdira barik, ikusi naben motel, ikusi naben oso baju, eta orain ulertzen dut, edo ulertu aldot, igual geixotasunek jota egualako, hori baina, egize da, nik behintzet, lesinotikona
izan zuen lezinotik ona, nik ez dudala ikusi olaran bizi bat, ez? Lehen euken alegri edo bizitzasun hori, ez? Tanto bat egiten ebanien, ez? Harineketan, harin baten joaten zela berriro zakietareten da bar. Ez dakit atzokoa ze lotute bakarri dagoen, edo puntuen egoteko beste alderdiren bate falta izakon. Eta, gero ikusi naben, bazke serizo bat, momentu txikiren bat aparte ikusi naben gogotzu, eta Urrutia be guzti izaten. Nik ez dakit, partidu, ez dakit, orokorrien niko majoa ikusi gendule uste dut. Partido gogorra izan duzan, Gogorra, bai. Oso gogorra, ez dakit aritzek aipatu dezu, sortzigarren arte, sortzina egon ziren lehenengoz eta horra zizan Zabalaren beheraka da, horre geota huts gehiago egiten, azkenean kontabilizatu dizkiot, 11, uste Euskal Telebistak ere 11 esan zitxula, eta geho nik kontatu dizkiot bazkeride 6 akatz. Bai. Horre egon liteke aldia, bostantuko aldia, bizeta kontuan eukita, bazkek gutxiago egindakoak eta Zabalak aldi berean gehiago egindakoak. Bestela, aurrelarien artean, Pakito, ez dakit nola ikusi duke, baina nahiko aritzen esplikazio entzun da, erdigaxo zegoela, eta ez dira baldintza honenak jokatzeko, baina ikusi nun hori oso previsiblea, ez beti bezala. Oso, bai. Boxealaria, eta erabaki txarrak hartzen olaran, are dezadak eta barrekoak, bai. Boxealaria baliz, jo gutxiko boxealaria, bai, oso polita, horre, aipatu zenun bezala, gure dantzaria, baina, estetikoki oso polita, baina, eraginkorra ez aurren beste, Pakito. Ez, eta gero Urrutia oso pelotaia da. Urrutia oso pelota, Urrutia duela 2 urte ikusi genuen, Winterren, saikatu zen berritxuko prebiek irabazita, Aimar Aldazabalekin, eta lehenengo partidun, Gernika pixka bat handu xamarra gelditzen zaio, ez da. Baina gero bigarrenean da hirugarrenean mejoratu zuen da. Atzo, batipat bigarrengo jokuan, erditikan aurrera, saki ezinkenduik ibili izan bolarani, eta gero elkarrizketa egintzotenean baskek esan zuen, ez da, aritzek aipatu duna, nunbait gerritako minak intzabilela, eta orduan gauzoiek desitxuratu egintzuten, eta akatzak olaranek egindako 13 izan zituen, da 2 akatz. Emaitzan neiko politiak atertzituen, 13 indakuk eta 2 akatz. Eta Urrutiak egindakuk 10 eta akatzak 5, galdutakuk 5. Baina aldea atzian egontzan, zeren baskek galduak 6, baina egindakoak 7. Eta 7 horietatik gehienak izan zian atzean egindako, antxapagainen bat botasun, gero erregalo bat egintzunan Zabalea, falta egintzun, ez da, baina partiduan, esaten duguna, a priori edo aurretikan ematen dute hor favorito daudenak, oiek ez eta bestiak igual, betegarri bezala, eta futbolean da, beste kiroletan ere ligetan hori gertatzen da, ez da, baina partidu guzti jokatu inbierdia. Eta Barçak eta Real Madrid eta Atletikek eta jokatu egin behar dute Almerian kontrata, Valladoliden kontrata, beste eta esustekuk eta politiak izango lieke, esusteko batzuk, eta oan presilua dator batzuntzaz, eta horre ikusteko ongo da. Politia ongo da. Ariz, galdetu nahi nizun, nik kontatu izkiot Urrutiari, 9 sake sartu zizkiola olaran, behatzi saketara. Ze horrekin, kopuru horrekin, zure kontra, nuke imaginatu nahiko zenbat sufrituko zuen, gerriko mina edo bizkarreko mina omen dauka aipatu zuen baskek adierazpenetan, baina hala ere horren beste sake kendu ezinian, eta beste aldetikan iruditu zitzaidan Gernika luze xamarra gehatze zaiola Urrutiari. Oso pelotari politanik danian
Daniako temporada jarraitu nion, geho partidak jokatzen ikusi nun, da partidutan kiniletan baino hobeto ibiltzezan danien. Baina Gernikan iruditu zitzaidan asko behartuta, oso behartuta. Eta ja, pixka bat errabotetik atzera xamarro junbiertzunian, neiko lanak hori Johanek aipatu zunez, bere kontra probestu biertzirela, hori urrutiaren errebotea hori motxiatuko zalakuan. Ez alda hain kezkagarria, hainbeste sake eskentzia haritz. Baina, Gernika besta, hain erretza naiz eta aurten azkenengo urtietan aurreratu da 10 eta 4 sakie, ez da hain erretza sakiek entzie, nipe agordenaz gaztetan, profesionetan hasi gitxire, pilo bat arazu kitxena basan sakien, da gero gero urtiek ibilitxe, hobetzen zara sakien, baina Gernikan nik pentsa beti izan dela sake ateratzaile batentzako arazuen frontoi. Eta gero urrutia egizea ez dela holan gizon oso indartzue, baina Gernika eske askori gelditze jako, nire eskumiari handi gelditze jako Gernika, eta gatsa Gernikan indarraz mineitxie, eta rebotien mineitxie bai. Bueno, datorren astelenian partida bikaina daukagu. Barandika eta López, Urristi eta Gorkaren aurka bi belaunaldien arteko lehia, Aitor? Bai, badeko gogoa ikusteko hori partidue. Bai, gainera einaut Urristik espaldi joan Gerniken, bere saletasun, sale puntue lortu deu, eta bestalde batetik, herriko seme kutxunetariko bat, ez da, lekegaz batera, zai Barandika. Partidu polite, da ia Lópezek zelako jokoa ateratzen da ben, ez? Maizue da gauzak gatsi pintzen, eta dezkone, apotere horregaz, trasteo puntu bat eiten. Ikusiko dugu zela partidu, baina gogotzu neu. Bentzet jabadekez 3 puntu batzuk, bestiekia zer, frontoi bete, animo handize, ambiente politia, eta ez dakit, nik Barandika Lópezen aldeko partidu ikusten dut, baina, hemen behin da berriro gauz esaten sorpresak edo nun egon leike zela, eta honetan be egon leike, baina, Paquitos, astelenian traballe, izango dugu? Traballe. Eta más traballe. Badakigu Lópezen estrategia, taktika, hoi izango dela, eta bere baliabidek badauzka, hoi erabiltzeko, eta Barandika gaina eroso egongo da, oso. Eroso egongo da, badaki zer egin behar duen, Lópezek saiatuko dela, beak esaten duen bezala, pelota bat gehiago sartzen, eta nik uste dute, dena esaten den bezala, beraiek direla favorito nagusi, baina hoi ere jokatu egin behar dela, eta bestek ere 3 puntu eukita, ezin direla gelditu, konservadore baizik, arrieskatu egin behar dutela. Eta lehen aipatu duzu sakiana, eta sakian sartu eta dudak sortu kontra joan. Urresti sartuko da sakera horre? Aritz, sartuko da gainera markagailuari errepatu gabe, zeren horre espada errematatzen edo ausarta jokatzen Barandika eta López bezalako bikote baten kontra bat gehiago sartu, peloteuan galdutzat daukate. Gorkak uste dut aguntako dabela, eta horri izango da einauteke pazientziagaz jokatzen dauen, edo lehenko errematau nahi dauen, eta badakiu Xabik oso ondo defenditzen dabela, eta hor pixka buruaz jokatu biko dabe, baina zetek hori doke, pikai bete bi kanpora, eta palo bi tonto joten badabez, eta atzen aldira 8-5 galtzen, lurduri pitzen disfavoritu bek, eta zeta galduta gero 3. postera, 35 neuk ez dut eta aukera askorik emoten inauterita Gorkari, baina zetekin edo zer alda pasau.
Urreistiren botilerua bazina, ze bere aldamenean, ze esango zenioke, nola planteatu partida? Ba, ez da, oso zaila da, ez da, Barandika Lopezeri mineitxie, baina bai errematok bidabela, baina pazientziagaz. Ez lehengoku hartzen dauena, eta Gernika ondixe dela. Tantu ez dagoela zetan era batera izen, gauza ezberdin asko aldizela izen, eta kontrarizuepe metro asko dukelako berritzeko, eta ez dakit, ezkera oso zaila da Barandika Lopezeri irabaztia. Bai. Aitor, deskuido batian irabazten badute, zalegoen erdik baino gehiago txoatzen gehatuko ja. Bueno, horre ambiente politiko gongo da, Barandik etzekoa da, eta denok espero dugu ez, Sabik, Urton, bere txapela lortzi ez, Gerniken, baina, urrestipe jarraitzaile asko dekoz, hemen danetatik egongo da. Pakito, atzo barrak funtzionatu zuen, da ez taberna baizik, tabernak ere bai, baino hirugarren epaile famatu horrek, kasu hontan Antxon Alberdiren ardurapean, erabaki zuzenak eta zuzendu zituenak hain justu. Bai, eta gainea hirugarren nean ez zuten pelotaiak eskatu, beak esaten den bezala, de oficio, beak ikusi zuen, da berak saki egitea zijuan. Urrutia saki egitea zijuan, da gelditura zintzun, zean berak ikusi egintzun. Bai da egilea ere, zeuden izan ziren hiru bar egon ziren, hiru pelota, eta neiko garbi ikusten ziala. Horre aurreko urtean egon ziren besten batzuk hain errez ikusiko ez zitunak, baina atzoko hirurak nahiko ondo, baina Antxon Alberdi oso ondo, eta gaina nik uste dut horre erabat asmatu dutela. Bai hirugarrena jartzeatik eta bai Antxon jartzeatik. Eta gaina publikoak entzuteko moduko esplikazioak, eta hori nik usten dut gardentasuna ematen diola jokuari, ez? Aigi askotama teknologiaren erabilpena, baino kasu hontan oso praktikoa eta jendea, baita pelotariak pentsatzen den, geratuko dira konforme, ez? Duda batian, horre garbi ikusi dut, eta ze puntoi final. Gardentasuna eta pedagogia puntu. Bai. Osea, sale berri asko dau, eta behar dute jakin nahi zete igual, gure ustez edo gehiagontzat, nabarbenak izan, fallo, igual beste batzuk ere, egon zitezken, ez? Beste era bateko tantuek igual, jenteak ez dakizena zer dala eta falta eman den, edo izan alden, hor nik uste danon hartien be, ikasten joatea, ez? Aipatu dezu hitz bat, eta oso egoki eruditu ez pedagogia, zeren euneko nik ez da iruruita marrak, edo bastu asko ulertuko, eta hor, aprobetxatuko balu pedagogia pitin bat egiteko, ez askoz hobetogo. Eta gauza asko gaz, bitu, detailetxo bat, anekdota bat da, baina niri niko hamurra ondizia motestien alderdizek die. Gorriz eta urdine izan da orain arte beti gure koloriek, lehen zuriz joaten ziren pelotari guztizek eta gerriko gorrize edo urdine, eta gerriko gorrizek eta urdinek ordena behalan da, ez? Lehenengo gorrize eta gero urdine. Dan hor da gorrize, txapeldune izan dena, kaso honetan, guinterreko txapeldunek, bikotea bermatu bada eta errezematu bada, erkea gaita ibarluze izatea, eurek gorri jokatu beharko lukete beti. Atzo eman zen, kuriosidade bat, nire ustez, zaindu beharrekoa. 3 pelotari egon ziren gerriko urdinarekin, eta bat gorriarekin. Ja ez da, alrebez ere egon zirela bizik, eta 3 urdinarekin eta bat gorriarekin. Horrek alderdizek zaindu behar dire, ez? Gorrian ordan, edo txapeldune, edo harinau debutatu dauen aurrela dize. Horrek pedagogia horren parte dire eta zaindu beharreko alderdizen nire ustez. Era bat, ados. Aritz, urrengo partidua, zein noiz duzue, zeinen kontra? Azaruak 18 Olaran eta Zabalan kontra. Bueno, entrenamientu bat. Bai. Hogatu inbida ia Olaran zendatzen dan,
gu gogo askoaz gauz, antolatu dugu datorren asteleheneko ensaio bai, beste partiduen aurretik jokatzen dugu, joneaz oso ondo irutenaz, eta badakigu horre holan atzo be ondo goazan, eta esan duzu Zabalak egun hona badauko, eta horrek 11 utzek espatxu zeitzen, oso zaila ipiniko eskuela. Segeupe ez du beti ondo jokatuko, beti beste izango gure egune, eta badakigu hemen naiz eta lehenengo partidu irabazi, eta finaletetako bidie pixkate argitxu, datoren bi aste barru erremata bindidala. Seguro. 11 ez usteko galantak eman dira pilotaren historian. Bueno, Pakito, bertxoren bat edo... Hoi hasiko ez bezala. Ni hasi? Bai. Gaur hiri utziko diat. Galderatxo bat kuriositatez aritzin, horre jokoetan, lehenengo bi jokoetan, atzedena izaten duzue 8. eta oso egokile irutxe zaiganea, 8 tanto egiten dianean, arnasa pixka bat hartzea, eta baina, 3. seta egoten danean, 3. tantoan atzedena hartzeoi, behartuta zaudete, edo aukeratu alduzue pelotaiak zuen artean ados jarri ez dugu eten aldirik egingo, edo nola da, zentzua ez diote ikusten 3. tantoa bostea izanik, 3. tantoan gelditze horri. Ikusten dituzu? Bai baduko esan da, seteko 8. tantuen eta 3. seteko 3. tantuen atzeden aldia hartu bidala, eta gainera denbora mugatu bat, ezta? Ez da 2 minutxu edo dan, edo. Baina, eta justo aurkezpenien, pelotari batzu pentsa benun komentetie, presiaz, hori 8. tantue aldanken du, eta atzeden aldixe bakotxan nahi da benien. Norberan erratxie apurtzi nahi dozunin, edo eta hor gabez. Nik neuke nahi xabote norberak nahi da benien eskatu, zeure azarri epasetako, edo lagunaz berba pare bat eitxoko zeuriko meni jatzunin, ni pentsa dut hori jokun parte dala, ez da hori jakitxien noiz komeni jatzun gelditzi eta noiz ez, hori jokalari baten maila erakusten da bela, eta jakitxie partidu irakurten. Garai batian apustu gehoto izienean, badakigu, ez da, fantasianean bi tanto edolakon bat, eten aldia nola izaten zen, dirua gehiago jokatzeko, parabiesa gehiago egiteko, baina eske gaur egun 5 izan da, 3. gelditze hori ez diote zenturik ikusten. Bueno, Aritz nekatuta, segura aski afaldu gabe, etxeratzeko desiratzen, beraz, zerro betogo bersotxo bat eskaintzia baino, Pakito? Hori da. Zertxo bait. Aritz eta, Jon ere aipatuko dut, Hasi besterik ez da oraindik, Gernikako txapelketa, Zaleok buru belarri gabiltz, hortxe jarrita arreta, pilotariak zerrezanik ez, ilusioaz beteta, ikusirikan Aritz eta Jon, zuen arteko oreka, favoritotzat zuek jotzea, ez da soilik berriketa. Favoritotzat zuek jotzea, ez da soilik berriketa. Oidek, Pakito, oidek. Hori, Pakito. Urrengoa, zindagit, nik botako edala. Lekuko zanete, Aritz eta Aitor, lekuko zanete. Edo Aitor. Aitorrire takeratze ziote bertsolari itxura, Baina, Baina gizortan ez. Ez. Izan, Pakito? Ikere planta ederra dauka, bertsotan. Aiztua, Aritz, eskerrik asko. Zueri.
Ja, Oso Aritz, gustu. placer bat. Aritz, eskerrik asko, artista. Eta segi jendea deleitatzen, Hori. gozatzen, zazpi kuadrotik, 8 edo 9-tik delako hori. Vale, eskerrik asko. Bueno, Venga. eta Ánimo. entzule guztioi. Aitor, Paquito. Gabon, eskerrik asko, eta entzule guztioi berdin, eskerrik asko hor egoteatikan, eta datorren astian izango dugu elkarren berri, agur bat. Bai, agur.